Eider, Duna, zuen egoera ezagutzeko asmotan, etorri gara onera, Ordizira, zuen kasuan, Duna jaio zen Ezpain hautsiarekin, Ezpain edo Ahosabai hautsiarekin. Zuek bazenekiten horrela jaioko zela Duna? 20. asteko ekografian ikusi zen Espainia hautsita zakarkila. Ahosabailekoa ez da ikusten normalen ekografia baten. Orduan hor hasi ginen, froga amniozentesi bat ingen duen, froga batzuk iten eta jarraipeneko froga batzuk baita, eta berri pixka bat asimilatzen. Ezpain hautsiarekin jaio bazan, ebakuntzak etorri ziren? Ebakuntzak eta ebakuntzarako prestaketa. Ospitaletikan atera ginen nolabaiteko retentzio batekin, irikita zeuken hau dana, orduan gehiago irikietzedin, bai kanpotikan, gantxo batzuk sudurretikan kopetara erantzita, sudurre etzedin gehiago erori. Eta Espainek ere gehiago irikie zitzezen, espadatrapo moduko bat, dana elkartuta juteko. Eta gero protesi palatino batekin ere, Ahosabaie etzedin gehiago irikitzen jun edo. Eta ortopedia hori noiz arte eduki zuen? Ortopedia hori eukizun lehenengo ebakuntza arte, izan zela 4 hilabetekin. Eta gero? Urtebete ingurun edo, Ahosabai bigune josi zioten. Zein da Ahosabai biguna? Atzekaldeko zatia? Bai, gogorra eseko litzeke, mengainekin ikutzen hasten geanen, gogorra sentitzen dena eta pixka bat atzeago jazten da bigune. Eta horrekin bukatu zen dena, Eider? Ez, hautsita zeuken Ahosabai guztie bi zatitan bezala. Hau da, Espainek hasten zien horrela zeuken dana hola eta atzeaino bi zati. Eta bagenekigun ja protokolo horrela ezartze dulako 18 hilabete ingurun gogorra itxi barko ziotela. Hemen gurutzetan dago espezialista anitzeko talde bat. Eta hor azkenen danan iritzik kontun hartuz iken dituzte protokolook, ezta? Eta adibidez, logopeda batentzako oso garrantzitsua da Ahosabaie itxita egotea ahalik eta azkarren ikasteko behar dan bezala hitz egiten. Baina ortodontista batentzako egokina izango litzeke hazkuntza normal bat uztea, inongo joskureik eta ezterre jarri gabe. Eta Dunak nola nahiko handie zeuken eta iste horrek ekarri zitzaken ondorio batzuk bigarren iritzi baten bila joan ginen. Eta hor gomendatu ziguten Ahosabai gogor hori urte terdikin iste dutena ez itea, atzeatzea. Eta baita ere Ahosabai bigunen mobilidadea etzan osona eta intziotena izan zen berriz ere dana askatu, Ahosabaie eta berriz ere josi. Eta gero utzi genduen estanbaien 4 urte ingurun gogorra isteko. Bide guzti honetan, ez zaudete bakarrik, Aspanifen sartu zineten, noiz iristen da Aspanif zuenera? Berrie jaso orduko, nola guretzako erabat ez ezagunezan patologia hau hasi ginen galdetzen. Hasi ginen beraiekin hizketan, hasierako kontaktu batez ere izan zen informazioa emateana eta lasaitasun handina baita ere. Claro, badirela zuen egoeran dauden beste batzuk ere bai. Bai, eta naiz eta oso mediku taldetikan informazio handie euki, zuk berri hori daukezunen bakarrik ez dituzun nahi ebakuntzak nola izango dien, baizik eta nola ongo dan zure umean, nola eragiten dion, nola jokatzen duen beste ume bezala parken jolastu ahal izango du. Duna, badituzu lagunak bertan? Bai. Zenbat, asko? Bueno. Adibidez? Nile, Malen, Mikel, Badituzu, Joana, gero baita zan bat Miren. Miren. Ayuri. Oida. Asko, eta jolasten zarete elkarrekin. Bai. Bikote, mesede bat eskatu behar dizue, denei eskatzen dizuedan gauza bera. Bizipoza zerk ematen dizuen jakin nahiko nuke? Joan etorrian dabil, nirekin jolastu nahian, soinu jaian.